Bueno, hori erantzun beharko lukete, hemengo poliziaren buruek edo erantzulek zerbait esan beharko lukete horren inguruan, ez? Ez da zilegi, ezin da ulertu, demagun Makabi saskibaloiaren kasua, Euskal Herrira etortzen denean, etortzea euren segurtasun indar pribatuekin edo Israelgo zerbitzu sekretuekin, Mosadekin, eta jartzea Euskal Autonomia Erkidegoko polizia ertzaintza haien mesedetara, haien esanetara, eta eurek agintzea, eurek diseinatzea segurtasun protokoloa, eta hemengo erakundeek, Eusko Jaurlaritza dela, hemengo erakunde lokalak direla, haien mesedetara jartzea hemengo baliabide guztiak eta alfombra gorria jartzea nolabait, ez? Eta are gehiago, ez da inondik ere zilegia eurek inposatzea, ezartzea segurtasun protokolo batzuk eta horien arabera hemengo biztanleriaren adierazpen askatasuna murriztea, ez? Tel Avivko Makabi Gasteizera etorri denean beti gertatu izan dira gatazkak. Trabak jarri dituztelako banderak edo zapiak, kafilak edo pankartak edo dena delakoak sartzeko. Beti gertatu dira gatazkak eta hori ez da beste inorekin gertatzen. Hori ez ez da normala, ez? Eta bueno, horrek ere erakusten du Tel Avivko Makabi Gasteizen jokatzea ez dela normala, ez? Eta ez dela normala Europako konpetizioetan jokatzea eta are gehiago guk bultzatzen dugunean eragile baten aurkako boikota ez da irraldarra delako, ez guk kasuak banan-banan aztertzen ditugu eta Makabirena oso argia da. 2009an Gazaren aurkako erasoak burutu zituztenean Tel Avivko Makabik eta taldeko hiru jokalarik parte hartu zuten propaganda kanpaina baten Israelgo armadari Israelgo armadaren itxura garbitzeko eta zilegitasuna emateko, ez? Joan ziren Gazara, argazkiak atera zituzten soldaduekin, ibili ziren soldaduen artean Coca-Cola banatzen eta hori ez zitzaie eurei okurritu, hori da publizitate kanpaina bat. Eta sarraski eta gerra krimen bat burutzen ari den armada bati babes publiko hori ematea, hori da jarrera oso garbi, argia eta garbi hartzea, ez? Eta ezin da inolaz ere onartu, normaltasun osoz hoiek Euskal Herrira etortzea, ez?